Kultura, zelote da kultura, mila modutan definitu izan da kultura. Baten batek esana aditua dugu, kultura da asto izatetik bereizten gaituena. Euskal Herria Irratian kultur aldizkaria, ahotik belarrirako aldizkaria, asto izatetik bereizten gaituena kultura dela dakienarentzat. Kultur aldizkaria, eusko ikaskuntza dugularik lagun eta sostengarri. Euskal nortasuna eta kultura 21. mendearen hasieran. Euskal Herrian bizi garenon iritziak, pertzepzioak eta jarrerak. Bilera kuantitatiboa, zenbakitan, estadistikatan jarrita eta hoiek grafikatan. Baina baita bilketa kualitatiboa ere, taldean bildu eta hor batzuk eta bestek adituak esandakoak jasota. Euskal Herria ala Euskal Herriak, nortasuna bat ala nortasunak anitz eta desberdin ote diren. Azken batian guztiontzako dago zer ikasia eta gogoeta. Eusko ikaskuntzaren aspaldizko asmoa da, eta urtetan gauzatuz joan den proiektua honako hau, orain emaitzak ezagutu ditugu. Iñaki Martínez de Luna aritu da zuzendari tekniko moduan. Nafarroan lanean aritu eta ardura hartu duenetako bat Roldan Jimeno izan da. Euskal Herria Irratian kulturaren aho belarrirako aldizkaria. Eusko ikaskuntzaren laguntzarekin. Gure kultur aldizkariaren honako ale honetan, Kixoteren 200. urtearen kontuak ekarriko ditugu, edo nahiago baldin baduzue 202. Izan ere, atzean gelditu baitzen mendeurrena, hori 2005 izan zen. Orduan, zaparrada baino gehiago erauntzia izan genuen, Cervantes, Gorata, ezbera, Kixote aurretik eta edonondik, mendeurren horren kontuak alde guztitatik etorri zitzizkigun. Iruñalde honetan ere izan genituen aipamenak eta hotsak baita euskaraz ere. Hitzaldi eta jardunaldi batzuk antolatu ziren, eta dena esategatik hasiera batean uzkur xamar, probetxuzko ezer aterako ote zen hortik, eta haranun baietz gertatu zen alegia, mamitsu eta berritzaile gertatu zirela jardunaldiak. Orain liburu batean bildurik agertu zaizkigu jardunaldi haietako ponentziak eta komunikazioak, Nafar Ateneoak eta Iruñeko udalak antolaturiko saioak izan ziren, eta orain udalak berak prestatu du edizioa. Beraz, argitalpen honen aitzakian, saio haietan, antolatzaile dota ponentzi egile ibili ziren aiskide batzuk ditugu gurekin. Kixote 200 urte, tartean Roldan Jimeno, Jose Miguel Birador, Iñaki Azkona edo Juan Carlos López Mugatza. Solasean hasteko gogoratu nahi dugu, nola gogo honez baino gehiago beharturik izan zela tala ekin ziotela Kixoteren kontuak antolatzeari. Roldan Jimeno. Proiektu honetan urte mordoska eramaten ditugu, ezta? Eta, oso ikuste oso erakargarria dela ikertzaile batentzat olako proiektu batean parte hartzea. Zergatik, eta azken batean, naiz eta Iñaki Martínez de Luna eta Larraitz Mendizabalek koordinatutako proiektu bat izan, eta azken batean Eusko ikaskuntzaren bitartez, eta kasu honetan Gasteiztik koordinatutako proiektu bat izan, baina proiektu honek beste bi zutabe izan ditu. Alde batetik Nafarroan, Peio eta nirekin, eta bestetik eta oso garrantzitsua izan dena Euskal Kultur Erakundearen bitartez hori iparraldeen, ez? Orduan, nik uste oso gutxitan ematen dela Euskal Herri honetan olako proiektu bat, ez? Euskal Herri osoa bere osotasunean hartzen duena, eta bere osotasunean ez ikuspegi zentralista batetik, baizik eta deszentralista batean, ez?
batetik. Orduan, alde horretatik nik uste hori ikusten dela, hori isladatzen dela, eta azken batean oso berria dela nik uste, oso gutxitan ikusten dugu olakoak Euskal Herri honetan, ez? Euskal nortasuna eta kultura 21. mendearen hasieran emaitzak liburu mardul batean bildurik daude eta zehaztapen gehiago nahi duenak badu disko konpaktu bat ere. Hor jasoa dagoenetatik zerbait aletzen aritu zaigu Erramun Baxok. Iparraldeko ikuspundu harturik, baina konparazioa eginez beste herrialdeetan dagoenarekin. Nik hemen agertuko dut iparraldearen ikuspundua. Zeren eta iparraldea ere Euskal Herria baita, gainera nafartasunaren zati bat ere badaukagu iparraldea. Erazen gaindio, zaizen, suskunen, bezala. Bost lerroalde labur lurraldea, nortasuna, hizkuntza, kultura eta aktualitatea. Lurraldea. Sentimendua eta bizitza praktikoa bereizi behar dira. Sentimenduz Euskal Herri osoan 7 irudikapenak arrakasta handia dauka. Aldiz, harreman praktikoetan haustura bat badago galdegiten delarik auzoko lurraldeen artean zeinekin duzu harreman handiera. Iparraldekoen lehen hautua da hegoaldea. Askoz biarnoa eta landesak baino gehiago. Nafarroak eta Eusko Autonomia Erkidegoak beren artean dituzte harreman gehienak. Gero auzoko erkidegoekin. Adibidez, Arragoiarekin. Askoz gutxiago zuri gaitzez iparraldearekin. 7 ideologia historiari lotua da. Gaurkotasunari baino gehiago. Euskal nortasuna. Iparraldean Euskal nortasunaren balditza nagusiak dira sorlekua. Euskara arbasoak. Hots ezaugarri tradizionalak. Aldiz hegoaldean Euskal herritar izateko sorlekuak badu bere garantzia, baina hein berean edo gehiago Euskal herritar izateko nahia, herrian bizitzeko eta lan egiteko aukera. Tradizioa primordialismoa, hemen voluntarismoa edo konstruktibismoa. Horiekola, hareta hemen. Euskal herritar gehienek nortasun bikoitza edo hirukoitza senditzen dute. Nortasun marraduna. Euskaldun marratxo frantses, Euskaldun marratxo espainol. Nafar marratxo euskaldun edo nafar marratxo euskaldun marratxo espainol. Hirukoitza. Ezberdintasun nabaria hau da. Eusko Autonomia Erkidegoan multzo handiena soilik Euskal herritar senditzen dela, 100%. Nafarroan gehien bat nafar, 138, eta iparraldean gehien bat frantses, 136. Baina, multzo honetan ere anitzek nahi dute aurrek euskara ikas dezaten, eta jatorrezko euskal izenak atxik ditzago. Lekukotasun bat. Azpandar baten lekukotasuna da eztabaide talde batean. Bat bestearen gainean zeuden nortasunekin adizketetu naiz, eta orain euskalduna senditzen naiz. Hori da nire lehen nortasuna, eta gero frantsesa naiz adopzioz. Euskal frantsesera joan nintzen nire herriskan, eskola publikorat, azkenik Europarra naiz eta mundu osokoa. Iraganean gai hori oso zaila izan zen, baina gauza hau pertsonala da. Euskara. Hiru lurraldeetan motivazio gehienak baikorrak dira euskararen alde. Euskara gutxiengoan dagoelarik edo elebidun gehienek hobeki hitz egiten dute frantsesez edo espainolez. Halere, jende gehienek sustengatzen dute familia eta eskola bidezko transmisioa. Egia egan, gaur egun, euskalduntasuna aitzina doa orotan, eta elebakartasuna atzera doa orotan. Iparraldeko berezitasuna da hizkuntza gaitasuna indartsuago dela 55 urte baino gehiago,
Aldiz hegoaldean, euskalduntasuna indartsuagoa da, 55 urte baino gutxiago. Iparraldean zaharrago eta eskaldunago, hegoaldean gazteago eta eskaldunago, seinale ona baita, hau, etorkizunerako. Halere, iparraldean badago euskararen aldeko nahikaria nabaria, gehiengoak nahi du aurrek euskara jakin dezaten, beren burua frantsesako senditzen dutenengan ere. Ez dira asko euskara ikasten duten jende helduak, baina asko dira ikasi nahiko luketena ahal balute euneko 27 euskara ongi daki, 58 ikasten du edo ikasi nahi lukete, eta 29 alergikoak dira euskarari begira. Euskal kultura, hirugarren puntua. Logikoena litzateke pentsatzea euskal kulturaren oinarria dela, eta euskal kultura gure nortasun kolektiboaren zimendua. Askotan aldarrikatuk dugun bezala euskararik gabe ez da euskal herririk, zori gaitzez. Inkestak agertzen dituen iritziak askoz nahasiagoak dira. Gutartean bizi diren erdaldunengan, baita ere euskaldunengan. Adibidez, galdea hau zen. Zer da zuretzat euskal kultura? 4 erantzun proposamen bat ziren. Euskaraz egiten den guzia, Euskal Herrian egiten den guzia, euskal aktorek egiten duten guzia, euskaraz egiten den guzia. Euskaraz egiten den guzia erantzunak iparraldean du lortu arrakastarik handiena. Baina, oro har, euskal herriari buruzko guztia edozoin hizkuntzatan nagusitu da euskal kulturaren definizio bezala. Hurrengo galdean, euskal kulturarekin gehien lotzen diren elementuak zerrendatu dira. Euskara da lehen lerroan agertu 3 lurraldetan. Gero, iparraldean kantua, gero orotan dantza, pilota, ohiturak. Halere, eta hori da Iñakik aipatzen duen paradoxia, ohizko praktikan, euskarak ez dauka lehentasuna galdekiten delarik, iragan 3 hilabetetan none ibilizara, erantzuna hau da, zinema, kontzertuak, dantza, eragustokiak. Euskaraz egiten diren jardunaldeek, adibidez antzerkia, bertsolaritza, literatura, ez dira biziki erakargarriak, salbuespen bat. Entzun ikusizko euskal edabideak interesgarriak dira euskaldurentzat, elebidun erdi euskaldunentzat, elebidun hartzaileentzat, berdin ere erdaldunentzat. Irakurketak atik badu sustengo eraginko baten beharra. Euskal kirolak. Hemen ere irudekepena aldatzen ari da. Pilotak dauka sendimenduzko lehentasuna, baina ohizko praktikan, ibilaldeak lehenik, gero txirrindularitza aitzindu zaizkio. Pilota kirol ikusgarria da, plazan baino gehiago edabideetan, horiekola, hegoaldean, futbolak dauka lehen lekua, eta iparraldean, errugbiak. Aktualitatea. Begirada labur bat iparraldeko aktualitateari. Pays Basque 2010 Euskal Herri 2010 prospektibaren idea nagusi bat zen euskalgintza, kulturgintza eta herrigintza elkarrekin uztartzea. Eta hori gertatu da. 1985 lurralde antolaketak toki bat egin zion hizkuntza antolaketari eta kultur antolaketari. Eta jarraian, 2001-2006 hitzarmen bereziaren lehen kapitulua izan zen, hizkuntz politika lehen aldiz agertzen baitzen iparraldean dokumentu ofizial batean. Orain beste etapa batean sartzen gara eta iragan abenduan hautetxeen kontseiluak onartu du Euskal Herri 2020 prospektiba Pays Basque 2020. 3 oinarrizko proposamenekin lurraldeen arteko elkartasuna, mugaz gaineko lankidetza eta garapen iraunkorra. Gazteek ere badute beren tailer berezia. Euskalgintza, Euskal Herri 2020 hortan. Euskararen erakunde publikoak hizkuntza politika
2010 erabaki du, eta zuzenki aipatuz testu inguru soziolinguistika eta beraz gure ikerketa. Kulturgintzan ere Euskal Kultur Erakundeko zuzendariak, Pantxo Atxegoen eta ondarearen arduraduna Teresa Lekunberri, ikerketa uren hasieran izan zirenak, ere inkesta hau baliatzen dugu 2007-2003 egitasmoarentzat edo egitarauarentzat. Aipamen bat, erran daitake Euskal Herriaren argazki konplexua ematen duela, berezia bere hizkuntzari atxikia delako eta nortasun sentimendu azkarra duelako, eta anitza sinesmen, kultur praktiken eta elkarte engiamenduen aldetik. Beraz, dena bilaka bidean da. Lurraldearen nozioa, hizkuntza eta kultura adierazpena, eta bereziki nortasun kontzientzia. Egia erran, emaitzetan eta iritzietan agertu dira Euskal Herrian aurkitzen diren indarguneak eta ahulguneak, errezetarik ez dago, baina arriskuen arteko bide zuzenak ageri dira. Beraz, ondare kulturala zainduko da fundamentalismorik gabe, eta belaunaldi berrietako modernitatea bilakatuko da, euskaltasunaren muina galdu gabe. Eskerrik asko, zuen pazientziagatik. Erramun Baxoken azalpenak izan dira horiek guztiak. Euskal nortasuna eta kultura 21. mendearen hasieran azterlan honen mamia ezagutzen ari gara. Nortasuna eta kultura, bai eta ez dugu eskema politikorik topatu. Irudi duenez, iritzi emaleak horrela nahiago izan dute, horrela agertu digu Iñaki Martínez de Lunak. Oso evidentea da politika, nortasuna, kultura elkarri lotutako dimentsioak direla, eta egunerokoan ere horrela gertatzen da. Baina taldetara jendeari galdezka joan garenean oso evidentea izan da jendeak politika propio aztertzen zuela, etzuen aipatu ere egin nahi. Jakinik kontu politikoekin hasi ezkero eztabaida zaildu egingo zela, konplexuago izango zela, eta horrek ez zuela laguntzen taldearen dinamikari, ez da kultura edo nortasunari buruzko gogoetei ere. Horren ez dago translaziorik, hemen jendeak bere burua nola ikusten duen, nortasun ikusten duen, eta gero bere opzio politikoen aldeko loturarik ageri da estudioan, ez hori... Bai, estudioan agertzen da, norberak duen lehentasunezko nortasunaren bitartez, hau da, edo euskaldun hutsa sentitzea, edo nafar hutsa sentitzea, edo espainiar hutsa sentitzea, edo frantses hutsa sentitzea, datuak horren argira aztertuta begibistakoa da iritziak, bai kulturalak, bai percepzioaren edo praxiaren ingurukoak oso baldintzatuta daudela norberak duen nortasun nabarmenaren bitartez, ezta. Iparraldean ere politikaren tabu hori errespetatu da. Ikerketa kantitatiboan politikari buruzko eta egora juridikori buruzko galdeak kendu genituen. Baina, eztabaidetan agertzen zen politika. Bi gunetan, Euskal Departamentuari buruz eta Euskararen ofizialtasunari buruz. Halere, errealitatea oso bat da, eta hor, iparraldean gertatu dena da, herrigintza ofiziala, kulturgintza eta euskalgintza ofiziala elkarretik lotu direla, eta hau baliatzen dugula, gure gogoeten eramaiteko eta gure egitaroen fikatzeko. Lehenengo ezagutu
eta ezaguturik horren gainean gogoeta eta hausnarketa egin. Irakaspenak badaude hemen guztion dako. Agortu ez dugu gaia, noski hemen agortuko baina, oraindikan ere eta oraingoz azken gogoeta batzuk. Iñaki Martínez de Lunak esanik, Nafarroa alde honetan topatzen dira Euskal Herri guztiko jarrerarik konfrontatuenak, desadostasunik handienak. Jendeak ez du nortasun eta kulturari buruzko kokapen kontrajarririk nahi. Jendeak normalean eskatzen duena da elkar ulertzea, hurbiltasuna, nork bere posizioak, nork bere usteak malgutzea, eta Euskal Herriaren ikuspuntuan iritzi diferenteak, pentsamolde diferenteak, pertsona diferenteak, bertakoak, kanpotik etorritakoak, denek izan zezaten lekua Euskal Herri berri edo etorkizuneko Euskal Herri batean. Hori da nagusitzen den ikuspuntua. Esan dezagun normalean jende xea oso urruti dagoela maila politikoan manoi diren eztabaidetatik, ikuspuntu horretatik begira, ezta. Bai, ez orduan hemen eta Nafar jendeak hemen bere iritziak emateko modurik esan duenak, hortaz gauzak modu normalizatuago baten ere, bai, hartzen dula bere zer den, zer sentitzen den, zer ez den sentitzen beste nola ikusten duen. Egia da, Nafarroako jendea izan dela portaera edo posizio muturrekoenak adirazi dituena, ezta? Iparraldean aldiz, ez da horren beste distantziarik ikuspuntu diferenten artean. Nafarroan ikuspuntuen arteko distantzia handiagoa da, beste inun baino. Baina aldi berean egia da ere jendea kontzientea dela aurrera begira eta aurrera egitekotan hurbiltze bat beharrezkoa dela. Eta elkarrekiko errespetua eta identitate eta kultura aniztasuna ez duela zertan txarra izan behar, baizik eta aberasgarria errespetutik abiatuta egiten bada ere. Onaino kultur aldizkaria. Alexander Tapia Perurenaz, azken berri horiek eta itzuliko gara jakina horietara, abia punduta gai nagusi Kixotetaren 200. urteurrena izan baldin badugu ere. Eusko ikaskuntzaren laguntzarekin hemen Euskal Herria irratian eginiko saioa da, Eusko ikaskuntza Gaztelu plazan daukazue, eta Iruñan bezala nunai sarean sarturik, euskoikaskuntza.org, horixe da bere helbide elektronikoa.